Azkeneko ikerketek susmo ere bazelako, eta gertuan ere entzuna genuen lagunen eta lankiden eta ahotik eta... Eta hemen ere aipatu dut. Hoi da, COVID-aren txertaketak ondoriorik izan ote duen hilerokoan, eta badirudi baietz ez, egiaztatzen dela hipotesi hau. Bai, bueno, hilerokoak burua usteak ematia, berez luke horrela izan beharko, orduan egon laike edo osasun arazoak, edo bezala, adibidez, ez dauzkatenak eskura nahiko bitarteko hilekoa hori ere luxuzko produktua ez da, hilerokari aurre egiteko erabiltzen dituzuenak. Arazoak izatekotan horrela bestela, mekanismo fisiologiko bada eta ez du ezer txarrik berez. Hor, azaldurak izatea bai izaten da, zerbaiten seinale ez da, eta adibidez, hilekoa galtzia gertatzen da, estres handia dagoen garaietan, anorexia kasuetan, mingarriak baldin badia ere begiratu egin behar da, ez ote dagoen patologiarik, eta kasu honetan, hilekoarekin, zuk esan bezala, inguruan eta jende asko, emakume asko, komentatzen zuten, zeuzkatela hileko odol jarillo handiagokoak batzuk, eta atzeratu ez, batzutan. Hori da, eta beste kasu batzuetan, iraupen aldetikanetare gora berak. Eta zeintzan kontua, askotan gertatzen den bezala, ez zutela aurreikusi horretarako ezer, eta orduan jasotzen direnean albondorioak batzuk ja daude aurreikusita, ondoeza, sukarra, mina, oie guztia, baina hilekoarena ez zegoen, orduan ez zen jasotzen, eta ez genekin. Zenbaterainokoa zen, zenbatik gertatzen zitzaien, zenbateraino zen larria, iragankorra zen, edo iraun egiten ez genekin. Eta, bueno, gerora, alegia txerto asko eman ondoren eta hasi ziren ikerketak egiten, eta ja Europako Medikamentuen Agentziak orain dela 2 aste sartu zuen Pfizer eta Modernaren RNA mezulariaren bidezko txertoetan, prospektoetan, albondorio bezala ja jarri zuen hilekoen azaldurak eman zitzaketela eta ja onartu zuen. Eta orain beste ikerketa handi batek, Estatu Batuetako erresuma batuko datuak dazka batez ere, baina baita beste herrialde batzuetakoekin, ez bakarrik baieztatu duen hori, txertoek baietz azaldurak eragiten dituztela hilekoan, begiratu diote baitare arrazoiari. Ze txerto guztiek, edo askok behintzat, eragin ditzakete gora berak. Hilekoan. Eta horrek esan nahi du, ez dela txerto honek daukan osagai jakin bat, baizik eta, edo hormonetan eragiten duela txertaketak, eta horrek luzeran iraupenian, hilekoaren zikloaren iraupenian eukiko luke eragina, hormonetan, edo bestela, odol jarilloa esplikatzeko izan daitekela, immunitate sistema azkenean, nola endometrioaren geruza hori galtzen den odolarekin, hor immunitate sistemak osatzean hori eta hor eragitea. Eta hori da gehiago ikertu behar dena. Baina behintzat, bada aurrera pauso bat batetik onartzea, eta bestetik gainera esan dutela, kasu gehienetan, 2 hilekoren ondoren jadana normaldu egiten dela, eta bere onera etortzen da. Bueno, ez erlarerik ez dela izango, baina ongi izango dela aztertzea. Jakin izan ezkero aldez aurretik, ez zara bildurtzen, ez zara eskatzen, badakizu hori gertatu daitekela, eta gertatu ezkero zaitasun bat ematen duela. Amorratu egiten zera, Hoxe, badia dire jarraituko dugu, beste aurrera biderik baute dagoen, eta ala badago, seguru gaude kontatuko diguzula, beraz, itxera ipatuko ditugu. Eskerrik asko, Ana Galarraga.